Grabatzen ari garen unean, goizeko 10:19 minutu igaro diren honetan, gaur hasiko den Masters CaixaBank txapelketako laugarren jardunaldiaren atarikoa eta pronostikoak egingo ditugu. Gogoratuko dugu lehenik eta behin sailkapena nola dagoen, lehen postuan 3 partidatik 3 irabazita Peio Etxeberria eta Mari Ezkurrena daude, 2 punturekin daude urrenez urren bigarren, hirugarren, laugarren eta bosgarren postuetan Altuna Iztueta, Laso Tolosa, Zabala Imaz eta Jaka eta Martija, puntu bakarraren jabe dira Artola eta Rezusta, eta punturik gabe daude Peña Zabaleta eta Ezkurdia eta Albisu. Gaur irekiko da jardunaldia, 2 norgehiagoka izango dira gaurkoan, gero gauean Los Arcosen jokatuko den norgehiagokaren analisia izango duzue, eta bertan Ezkurdia eta Albisu Artola eta Rezustaren aurka arituko dira. Artola eta Rezusta atzo jokatuak dira, biek ala biek oso bestelako emaitzak eskuratu zituzten Gasteizko Andre Mari Zuria torneoaren finalean, batetik Iñaki Artolak ez zuen irabazterik izan, eta Ander Rimazekin eta Beñat Rezusta txapeldun izan zen Jokin Altunarekin batera. Horrek noski eragina izan dezake gaurko partidan atzo ikusi genuelako, eta egia da pilotariak udan zehar eta oso prestatuta egon ohi dira fisikoki, baina egia da gaurkoan ikuste eragina izan dezakeela, batez ere aurrean Joseba Ezkurdiak erritmoa jartzen badu, eta egia da aurreko partidetan ikusi izan dugula, naiz eta oraindik ez duten punturik, Joseba Ezkurdia partidetan erritmoa sartzen, baina gakoa atzeko kuadroetan egongo da. Aurrekoan ere Jon Ander Albizuk ez zuen bat ere partida ona egin berueten, eta estabil fin ataundarra orokorrean San Fermin torneo ona egin zuen, baina geroztik ez gara bere mailarik onenean ikusten ari Albizu, eta horregatik Artola eta Rezusta emango ditu favorito, naiz eta atzo jokatuak dauden, baina Ezkurdia eta Albizurentzat oso puntu garrantzitsua da, eta baita Artola eta Rezustarentzat ere, 2 punturekin jada beste modu batera ikusiko dituztelako gauzak, playoffak bermatzeko ere beste garaipen batekin edo nahikoa izango luketelako, eta Artola eta Rezusta beraz hemen favorito. Gaurkoan ere Donostiako Atano 3. jokatuko da beste partida bat, kasu honetan Altuna eta Iztu eta Peña eta Arangurenen aurka arituko dira, Jokin Altuna ere atzo irabazia da, Gasteizko Andre Mari Zuria torneoa Rezustarekin batera, eta hemen ere Altuna eta Iztu eta ikusten ditut favorito aurrean, Jokin Altuna oso momentu honean dago, egia da lengoan beran galdu egin zutela, baina azkenerako Mari Ezkurrenaren ahala nagusitu egin zen, azken txampan Iztuetak partida osoan eutsi zion bezala ezin izan zion eutsi, eta ondorioz ez zuten irabazterik izan Altunak eta Iztuetak, eta Peñak eta Arangurenek funtsezko puntua dute, baina ez dira aurkari egokienen aurkarituko gaur lehen puntua eskuratzeko. Berriz ere Aitor Aranguren sartuko da leian, badirudi Inigo Bikuña berriz ere arazoekin dabilela, ondorioz Aspek Arangurenen aldeko apustua egin du, eta ea zer gertatzen den, atzean Iztuetan ikuste nagusituko dela, eta aurrean horrek Jokini abaguneak utziko dizkio, baina Peñak eta Arangurenek aukerarik izan nahi badute, Iztu eta asko bortxatu beharko dute, eta Peñak aurrean asko asmatu. Bihar Zunbilan jokatuko dute Jakak eta Martijak Peio Etxeberria eta Mari Ezkurrenaren aurka. Jon Mari Ezkurrena programatua dago, behintzat bihar Zunbilarako, horrek esan nahi du jokatuko duela, gogoratu behar baita Gasteizko Andre Mari Zuria torneoa ez duela jokatzerik izan, lehengo igandean beran eskuak nahiko ukituta amaitu zuelako, eta hemen hasiera batean behintzat Peio eta Mari Ezkurrena irtengo dira favorito. Jaka eta Martija oso txapelketa ona jokatzen ari dira, 2 punturen jabe badira,
baina Peio eta Mari Ezkurrena oso bikote sendoa osatzen ari dira, iaia ez dira ezer oparitzen ari norgehiagoketan, Jonek atzean nagusitasun handia erakusten du, eta Peio aurrean erritmo ikeragarria sartzen ari da, eta ondorioz nik uste Peio eta Mari Ezkurrena irtengo direla favorito, eta hemen bai Jakak eta Martijak irabazi nahi badute, Jakaren zehaztasuna ezinbestekoa izango dela tantoak amaitzerako garaian. Eta igandean emango zaio amaiera laugarren jardunaldi honi, Bastidan kasu honetan Lasok eta Tolosak Zabala eta Imazen aurka jokatuko dute, eta hemen Zabala eta Imaz irtengo dira favorito. Lasok eta Tolosak hasiera ona eman diote txapelketari, baina Ander Imaz egia da atzo ez genuela ongi ikusi, baina orokorrean sekulako uda egiten ari da. Zabalari pixka bat kostatzen ari zaio partidetan erregulartasuna eramatea, eta hori egin batean udan normala da ez, Zabalak baditu fase batzuk, non pixka bat partidatik irten edo egiten den, baina hori zuzentzen baldin badute, bikote oso indarsua eta ona osatzen dute Zabalak eta Imazek, eta teorian Imazek atzean dominatu beharko luke, eta horrek noski Zabalari bide emango dio Laso jokoz kanpo utzi eta erritmoa aldatzeko. Lasori jokatzen uzten baldin badiote, oso zail izango dute, unai momentu gozoan baita, tantoak erraz amaitzen, pilota bizi biltzen, baina hemen Zabala eta Imaz irtengo dira favorito. Hauxe beraz, guk uste duguna Masters CaixaBankeko laugarren jardunaldi honetan, hauxe izan da esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean on izan, agur.